Kaixo eta ongi etorri Zurriolako butaka saiora. Badakizue 6 hedabidek elkarlanean egiten dugun saioa, zuei Donostiako zinemaldiaren berri euskaraz eman ahal izateko. Gaurkoan Euskal Herriko zinemarentzat egun berezia da. Beira batetik, Koldo Almandozek Oreña filma estreinatuko du. Eta bestetik, Victoria Eugenia Antzokian Euskal Zinearen gala ospatuko da. Eta bertan, Ramon Agirrek zinemirasaria jasotzeaz gain, Josu Martinezek Jainkoak ez dit barkatzen dokumentala estreinatuko dute. Beraz, gu prest gaude, baina badakizue aurretik iragarki bat. Geroz eta gehiago dakite euskeraz, baina erabileran jarri behar da indarra. Yo no hablo euskera habitualmente, pero entiendo bien euskera. Euskerak sormenderako ateak ere irekitzen ditu. Niretzat euskera komunitatea da. Euskera nire ama eta aitaren hizkuntza zen. Euskaldunon eskubideak errespetatzeko bidean beste pauso bat da hau. Ahalegin naiz euskara lantzen egunero eta pozik gainera. Euskera sartu da nire egunerakotasunean eta hori niretzat lorpen bat izan da. Ni badakit Donostia euskalduna dela, demostratu ezagun Donostian euskaldunak bizi garela. Euskara nire ama hizkuntza izan ezarren, ibilbidea egiten ari naiz nirea izateko. Nik uste ere ausartu behar dela euskaraz hitz egitera. Lehen aipatu dizuegun bezala, Oreña filma estreinatuko da gaur, eta Koldo Almandoz ez dugu gure artean izanen, baina bai Oreña filman parte hartu duten bi aktore nagusi. Patxi Bizkert batetik, eta Laulat Ahmed Salet bestetik. Patxi Bizkert, veteranoa esan dezagun, eta hasi berria Laulat. Ongi etorri biei, zer moduz? Ongi izan. Ongi zaudete, urduri? Bai, pizkat urduri, ni bai. Patxi ez dakit. Bai, nire naiz eta askotan olakoetan urduritasuna ez da inoiz baztertzen. Beti horreten da. Eta gainera behar da, ez da? Hor zilborre inguru hortan, sumatzea, tximeletantzeko... Tximeleta dantzan dabiltzala, ez hor. Bueno, lehenengo zurekin hasiko naiz, Laulat. Venga. Badakit, zuretzat lehenengo aldia dela, film batean parte hartzen duzuna, errez banaiz. Antzerkian aritutakoa zera zerbait? Ez. Txikitan egin nuen antzerki txiki bat, baina oso txikitan, DBH-en, hasi que... Vale, Uria... 8 urte. Bueno, ez dira inbeste urte, baina bueno. Ongi, casting bat egin behar izan duzu? Bi casting egin nuen. Bi casting egin dituzu? Lehenengo froga txiki bat, eta gero selekzioa generatu ginen 3 mutil, eta horretako 3, naiz bat. Bale, eta horretarako ikasi behar izan zenun, separata bat? Pelikularen zatitxo txiki bat? Bai, oso txikia zen, oso erreza ikasteko, eta bueno, oso ondo. Bai, gustora sentitu zinen? Bai. Bai, laguntzare jasoko zenun kastinean Urritasuna handikin, baina bueno. Patxi, zu ohituagoa zaude, kastine gauza hauetan, edo zuzenean deitzen zaituzte? Patxi, zu egin dituzu? Ez, batzutan kastine egin bezaten dut, baina pelikulontako ez. Nolapait, Koldo Almandozek aukera dut azuka, papere iratze zuenetik Hau Patxik egin du. Ni nintzala Jose Ramon. Oso, okei. Hori argi zeukan. Hori da. Laulat, badakit, edo entzuna dut behintzat, Koldok zurekin lanean zabilela edo, gidoia pixka bat eraldatzen edo joan zela. Nola izan zen prozesu guzti hori? Bueno, egia esan, gidoian idatzeta zegoen Kalil zela marrokiarra. Baina nik ezagututa ondoren, jabetu zan ni saharaguian nintzela. Eta esan zuen hori emango zion errealitasun puntu hori eta horregatik aldatu zuen, baina oso gauza txiki. Nire prozedentzia eta adina... Pertsonaiaren jatorria esan dezagun, edo pixka bat atzeko histori hori, ez da? Hori da aldatu zuela. Nola enkajatu zuen dena, esan zuen, emango dio errealitasun puntu hori. Bueno, Patxi lehendik ezaguten zuen papera berari egin zion, eta zuri momentuan egin zizun papera, orduan. Jo beste gauz bat jarri zuen horren. Zer, bota, Patxi, bota. Horrena, ikontzuna, Bai? Bere Saharauia da. Bai? Eta beak esan zion Koldori, ez ziola marokotar batei muxua emango. Ara! Aldatu behar zan duzu. Naiz eta jakin bera ez zera marokoarra, ez da? Jakin zuenian hau zahartara, hor zeigartu zen. Emango jo. Marokoarra baldin bada, ez dio nik muxurik emango, Horrelako gauza gertatzen dira, ez da? Kultura arteko ezberdintasun horietan. Ingurua, padura, ezagutzen zenuten? Nik ez.
Zuk ez? Bueno, Nik ez. nik ezagutzen nuen batez ere hor karreteratik pasata, ez? Ni hortik nahiko ibilia naiz. Bino beti nire ikuspuntua zen karretera edo trenetik pasatzen nintzen, trenetik ere bai, Eibartik Donostira eta trena pasatzen da hortik. Baina padura dauzkan, barrualdean dauzkan gauzak hori ez dira ikusten, ez karreteratik, ez zenbidetik. Eta benetan harritu inau paisaia horrek, oso berezia da, oso berezia. Berezia, ez da? Seguroski bertako biztanlentzako ere pelikula ikustu dutenien, gauza asko ikusiko dute, inoiz burutik pasatzen etzaien gauzak ere. Ohitua gaude agian Euskal Herriko filmetan beste mota bateko lekuak eta ikustera, baina ez horrelakoak, ez da? Natura, industria, dena nahasten den... Bai, hemen nahasten da hiria, herrixkak, paisaje bukolikoak nahasten die, alderantzi poligono industrial izugarriekin, oso diversitatea da, osea, lokalizazioetan, ez? Oso dibertsua ikusten da, geografikoki. Eta hori gertatzen da ere gizakiekin ere, bai. Zertik ikusten da bertako gizakiak, kanpotik etorritakoak, osea, dena nahasten dio. Nahasketa guzti hori ikusten da. Diversitatea handia dauka, bai gizaki aldetik, bai geografikoki ere, pelikula. Esan beharra dizuet, aurretik esan dizuet, saioa egin aurretik, ez dudala aukerarik izan Oreña filma ikusteko, baina nahiko nuke kontatu daitekena behintzat, zehose aurreratzea, zer esan dizateak ezue? Nik esango nuke hori pixkate lehena ipatu dutena, Osea, dela pelikula diversitatea nabari ikusten den pelikuloitakua, Osea, Donostitik gertu dauden leku basatia ikusiko ditugu, herrixka txikiak, poligonoak, bertako bizimodua nola elkartzen den. Gero beste gauz bat ere, animalik adibidez, osea, ez da normal izaten, mendira jute mazea, pues normal izaten da, noski, adibidez, pues, basurre batekin autopoitea, edo orina batekin. Baina hemen, hiritik hain gertu daun paisai batean, raruago egiten da, ez? Hori guzti hori ikusiko dugu. Eta batez hori nik esan nuke diversitate hori. Noski, amodiozko historia da, histori txikiak, baina histori txiki horiek unibertsala die, erabatean ere, eta orduan guzti hori ondo nahasten da. Pelikulak gaur egungo padura horren inguruan bizitzen den jendia eta horretaz hitz egiten du, ez? Hor bada, gero Ramon Agirrek zure anaiaren papera egiten du, zuen arteko harreman berezi esan dezagun? Horrelako gauzak ere gertatzen die, bi anai geha, etxe berbera bizikea biok, bino etxeare ikusten da, etxea ematen du bi pertsona ezberdinen etxea dela, ez? Zerti etxe bat ondo apainduta dago, etxearen beste aldea dago sartua. Orduan bi anai horien metafora ere bada hori, etxe hori. Bi anaiak ere konponezina die, ez die konpontzen elkar, eta, bueno, etxean berten ikusten da hori, nabaritzen da ezberdintasun hori, ez? Laula, aipatu didazu filma egiterako casting bi froga horiek egin behar izan zen itula, baina gero errodajea nola joan zen? Zuk alboan zen ituen Patxi Bizkert, Ramon Agirre, horrelako jendearekin lan egiteko aukera izatea? Niretzako oso aberasgarria izan zen, benetan, ez nion ezagutzen. Patxi hemen alboan duzu eta gauza txarrik ez diazu, esaten orai? Ez, baina, nik ez nion ezagutzen, Patxi etzen nuen ezagutzen, gazteegia zara zu. Bai, 23 urte dazkat, así que, bakarrik Ramon Agirre, bai, ikusi nuenean, zan, ostia, nola zoratzen zait, Eta gero jabetu nintzen dela, hau Patxe beste pelikula egin zen nuna, guk eskolan ikusi genuen, euskarako irakaslea jarri ziguten eta ikusi nuen, eta gero ja erlazionatu nun dena, baina, bueno, eta oso aberasgarria, asko lagundu zidaten. Bai, seguro? Auskera begira da, eta hori, baina, bueno. Orduan irakasle onak izan dituzu alboan, babestu zaituzte. Oso onak, bai. Bai, zuek ze sentsazio? Nire sentsazio oso onak, elkarrekin nola entzaiu egin genuenean, eta sentsazio ona zertik freskura ere ematen du, aster joan aktore batek, guk kutsu batzuk eta bai, juku nola baita hartuak, aktore ardi joan aktore batek ez ditu kutsu horiek, eta horrek freskotasun horrek ere guri ere laguntzen digu, Orduan oso ondo juntzen, rodaje guztia. Bakarrik egun txar bat eduki genuen, baina hori esan
gidoian arazoa zan hori, gidoia, zerte azkenian ureta sartu behar, gauez, egun oso euritxu batean, hotza, Baldintza txarretan lan egin beharra ere egoten da, hotzikarak, eta hotzako hori nola mantendu hori, planua nola, hortzak elkar jogabe ez, baina, bueno, egun txarra barkarrik izan zen, hori exigentzia da egion esaten Gero hartu genuen salda eta ja bai. furgonetan, goxo. Salda, goxoak inongi. Koldo Almandozi entzuna diot, zuzendari berriak sailean egoteko aukera hau, lehian egoteko aukera hau, badela ere bai, gainentzoko herrialdeetan egiten diren pelikulen pare egoteko aukera. Nola ikusten duzu guzti hau, aukera hau? Egia da. Azkenian, gure zinematografia azken urteotan izugarrizko aurreka da edo bultzada handia izan du eta asko ikusi da, titulo oso deno buruan dauzkagunak, ez bakarrik Handia lehen urtean, baizik aurretik ere Loreak edo Harriak edo Amama eta oso jarrera ona izan zuten pelikulak. Nolapait belaunaldi berri baten, zuzendari belaunaldi berri baten proiektua izan dira, horrek nolapait eman dio bere, hoxe jarraipen bat, Euskal Zinea. 80ko hamarkadan hasi izana, nolapait orain asko indartu da. Eta azken urteotan batez ere, aurrepaso izugarri eman du. Hau Euskal Herrian gertatzen eginean, beste lurraldetako zinemagintzari ere, kutsua edo nolapait egingo dio ere, eragina izango du beste zinemaldietan ere. Ikusiko dugu, zer dan gertatzen dena, zein den emaitza, baina aurretik, Laulat, orain ja sartu zaizu lan gehiago egiteko gogoa, ze izanen da, baduzu beste zerbait? Bai, ni ari naiz orain turismo ikasten, eta aurten bukatuko dut, eta asmoa da aurrengo urtean Madrilera jutea, eta interpretazio ikasketak egitea. Teknika hori. Harrapatu zaitu mundu honek, bai. esan dezakegu. Patxi, eta zu orain, badakit nire gertu bizizarela, Nafarroan goxo-goxo zaudela, lasaitasunean. Ja, ala urte dira, Galiziatik etorren izela, eta azkeneko 4 urte hauek Nafarroan pasa ditu. Osea, guztua nago. Lehen astitzen, Larraunen honitzen, eta martxu ezkeroztik, Arakil, Alboko baiarara jo naiz, pasatu naiz. Arakilko errotzen bizi naiz orain, eta oso gustua. Horrela, bakean, lasaitasunean, eta gero zurrunbilo honek ekartzen duenarekin gainera. Zurrunbiloa bila etortzen gainera, zinemaldira etortzen gara. Horregatik. Eta lasaitasunan. Gaur estreinatuko da zinemaldian, eta ostiraletik aurrera Hego Euskal Herriko aretoetan ikusgai izanen da. Hego Euskal Herrian eta baita estatu mailan ere bai. Baita ere. Egun berberan ere esenatzen da bai Galizan, Madrile, Barcelonan eta leku askotan. Ni hori ez nekin. Etzeneke, nik ere, baina Patxik aurreratu digu. Nola engantzatuko dugu jendea, zer esanen diegu? Ni pentsatzen dut, jendia sartuko dela pelikulan, pelikula oso polita da, hunkigarria da. Gau simpletaz hitz egiten du, gau simple horietan mugitzen da gizarte osoa, unibertsala horretaz. Eta ez da efektu espeziala handietako pelikuloitakoa, baina da oso pelikula barnean sartzen den pelikuloitakoa da. Sentimentuzko pelikula da, eta hori historia unibertsala kontatzen du. Zorterik onena, Bikote. Bikote eta pelikula osoan parte hartu duzuen lantalde guztiari zorterik onena opa dizuet. Zure kritika ikusita ondoren, Bale, ikusita gero kritika. Hitz hartzen dizut. Zuzendari berriak atalean esan dizuet egonen dela Oreina leian, baina Oreinarekin batera beste pelikula batzuk ere izanen ditugu. Ikus dezagun zuzendari berriak atalaren bideo labur bat.
Lehen esan bezala, gaur Euskal Zinemaren gala ospatuko da, eta bertan esan dizuegu ere bai, Josu Martinezen Jainkoak ez dit barkatzen dokumentala estrainatuko dela. Eta nola ez, Josu Martinez hemen dugu, kaixo, Josu? Egunon. Ongi? Bai. Lasai ikusten zaitut, era bat gainera? Bueno, ez da egit, bai. Gainera esan didate, aurkeztu bakarrik ez dela dokumentala ikusiko, zehoz ere esan behar duzula. Prestatu duzu espitxa? Bueno, aurkeztu, bai, baina bi hitzez, bai, ez naiz luzatuko. Seguro? Espero dut ez luzatzea, bestela jentea espertuko da. Bueno, dokumentalean lezo Jesus, esanen dut, Urreiztieta, daukagu ardatza, nagusi, protagonista, nola iristen zara bera ganaino? Ba, asko aditzetik eta hemen eta han eta... Haizu, beti esaten dut ikerketa egitea gala arbol batetara igotzea bezala, ez? Hango adarrera igo nahi duzu, eta orduan uzten dituzu bazterrean beste adar batzuk, agian igotzeko gogoa zeneukana ere, ez? Eta orduan lezoren izena arbola askotan agertu zait, eta beti gerorako utzi izan dut, eta azkenean, momentu batetan heldu nion historia horri, eta hola entzuna nuen, bera ezagutu zuen jenteari buruz mintzatzen, irakurketa batzuetan ere agertu zitzean, oso irakurketa diferenteetan, eta beti interesgarria iruditu zitzean, eta orduan momentu batetan, horri pixkat gehiago heltzeko hartu nuen, eta hortik jakin nuen Martin Ugalde egin zizkiola zenbait elkarrizketa, eta orduan, etzen hain aspaldi, 40 urte, eta horiek nun egon zitezkeen bilatzen hasi, eta azkenean aurkitu. Martin Ugalderen elkarrizketa, bai, baina 35 orduko elkarrizketak. Bai. Hor bazenuen... Bueno, baina nik pelikula ordu bateko egin. Bai, hori bai. Berehala ikusi zenuen dokumental bat egiteko aukera? Karo, aipatu dituzun arbola guzti horien adarretan, ja bazenuen horren susmoa edo egitekotan, baina ja grabaketak haitu eta hemen badago. Bai, berehala, lehenengo gauza kaseteak ziren, eta lehenengo gauza zen ea ongi entzuten ziren, ea ongi konserbatzen ziren, eta zorionez bai, eta orduan segidan hasi nintzen digitalizatu aurretik ere konpultsiboki horiek guztiak entzuten, eta berehala pentsatu nuen dokumental bat izan behar zela, batzuek ero esan didate, olako abenturak eta fikziozko pelikula bat emango luke, edo liburu bat, edo komiki serie bat, eta horiek denak ere agian, egia da, aurrerago ere zergatik ez gaiak ematen du. Baina nik nahi nuen dokumental bat egin, iruditzen zitzaialako lezo bera edukitzea mintzatzen, hain zela polita, hain zela indartsua, dudarik gabe bera agertu behar zela, eta horretarako horregatik dokumentala ez. Guk ikusi dugu sortea izan dut eta ikusi dut, Jainkoak ez dit barkatzen, baina nik irudiak ere ikusi ditut. Baina zuk, ez zenuen irudirik. Ikaragarria da, nola ekarri gaituzun lezoren ganaino. Audioak bakarrik entzun da. Bai, hori zen pixkat erronka artistikoa ez. Nire aurreko dokumentalean, gure sorlekuaren bilan, neukan materiala edo zen soinuri gabeko filma bat, ez? Eta orduan hori zen, ez? Nola filma mutu bat, ez? Eta orain filma gor batetik abiatzen nintzen, ez? Orduan, ikus ezina zen hori, nola ikusgai egin zen planteatzen zen erronka artistikoa. Eta, hortarako baliabide diferenteak erabiltzea erabaki nuen, eta azkenean filma nolabait, kasetek duten poetika horrek ere, ibiliaren poetika bat ere izaten aldena, eramaten dute historia eta aldi berean, bidaia bada, itxas bidaia bada, lezoren memorian zehar egiten duguna. Lezo nola definituko zenuke? Entzun duzunakin, dakizunarekin, bere ezagunekin egonda gero? Ez degit. Hitz bat erabilik beharko banu, esango nuke definiezina. Definiezina, bai, entzun dizugu garai okerrean jaiotako pirata ere badela. Bai, hori ez da nerea, Ez da zurea? Hori uste dut, iturri ezberdina daude batzuk esaten dute Manuel de Irujoren esaldea dela, eta baina bai, George Stier, Timeseko kazetariak ere hola
deskribatzen zuen, ez? Haren nahi izan zuen biografia bat egin Lezori buruz, Lezok ez zuen nahi, San Pio Barojak ere nahi izan zuen Lezoren bizitzarekin novela bat egin, eta errek ez zuen nahi izan, eta bere sekretu guztiak Martinu Galderi bakarrik konfesatu zizkion. Lezo ezagutu zuen jende ezberdinarekin ibili zara. Bai. Ideologia erabat ezberdinak dituztenekin ere, bai? Bai. Lezoren inguruko informazio guzti hau jasotzeko. Nola izan da prozesu guzti hori? Beti polita da dokumental bat egitea, eta Lezo egia da nolabait denena dela pixka bat eta ez dela era bat inorena, ez? Eta hori ongi dago, seguraski hori ere bada bere maldizioa, edo seguraski horregatik ere da personaia pixka bat ez ezaguna, ez? Bere ondarea inork ez duelako errebindikatzen osotasunean eta oso personaje paradogikoa delako. Baina bai, mundu jeltzaletik ateatako personaje bat da, alderdi sozialistarekin oso harreman estua izan zuena, alderdi sozialistako buruzagi batzuekin, eta bere 60. hamarkadatik aurrera etako errefuxiatuekin eta harreman estua izan zuena. Orduan, nik uste dut, personaje heterodoxo bat zala, baina aldi berean oso ideologia eta sinismen sendoak zituena. Eta lehen esaten zenuen nola deskribatuko nukeen Lezo, nik uste dut adjetibo bat, zerbait esaten duen adjetibo bat, definizinataz aparte, baina esango nuke batez ere abertzale bat zala, abertzale gudari bat. Izenburua, Jainkoak ez dit barkatzen, nolatan hori, badakit abertzalea izateaz gain oso litzkoia zala. Ez dakit hortik baduen? Bai, horregatik, Lezo paradojas betetako personaje badalako, ez? Eta aldi batetik erabat sinistuna eta kristaua eta hori guztia zen, eta mezetara joaten zena, baina gero beste alde batetatik Jainkoak debekatzen zituen gauza guztiak egiten zituena, ez? Lapurtu, armakin trafikatu, atentatuak saiatu, emaztearen gandik bereizi, orduan, ez dakit, badauka hori, ez, Jainkoak ez dit barkatzen, baina ez dakit, irribarre erdi batekin esana dagoen, edo benetan bere barnean ze pentsatzen zuen horrekin, ez? Eta horrek planteatzen du gai bat, niri interesanta iruditzen zaidana, Lezok planteatzen duena, eta da, esaldi hori esaten dena orain, ea helburuak medioak justifikatzen dituen, ez? Eta orain badirudi ez zituela inol eta inoiz justifikatzen al helburu batek medio oker batzuk, ez? Eta Lezorengan, nik ez dute erantzunik ematen, baina dialektika horrek nik uste dut badaukala bere interesa, azkenean ehundaka pertsonari bizia salbatu ziren, Euskadi gerla gelditu zuen, frankistengatik libre gelditu zen Bizkaia 8 hilabete geroagoz, historia aldatzeko puntuan egon zen kasu batzuetan, baina hori guztia trampak egin zituen, hori guztia egin zuen Jainkoak ez barkatzeko moduko gauzekin, ez? Orduan, halako esaldi borobila botatzen direnean, ez? Medioek ez dutela justifikatzen helburua, ez dakit. Hor dago Lezo. Bere ametsen artean, Euskal Herri aske bat zegoen, eta horretarako zuen Guadalupe uhartea han ikusten zuen, han irudikatzen zuen, Euskaldun guztiak hartu eta han independiente izanen ginela. Bai, esaten zuen gainera, Euskal Herriak bezainbesteko kosta kilometroak zituen irla bat zela eta perfektua zela, eta gaur egunetik oso plan peregrinoa irudiru, baina garaian kokatu behar da ere, esan nahi dute, garai hartan juduek hori egin zuten. Eta pixka lehenago duela urte bat atea da liburu bat, Kepa Altonagarena,
Azparnetik Patagoniara, edo ez dakit izenburua pixka komplikatua da, eta hor kontatzen da Sabino Aranaren garaian, Basaldua izeneko, Florencio Basaldua izeneko zera batek, gizon batek, halako plan bat izan zuela Euskaldi berria Patagonian eraikitzeko, ez? Eta hark indigenak bizi ziren toki batetan egitea pentsatzen zuen Gales herriak egin izan zuelako oraindik egin izan zuelako halako plan bat eta edo kolonia bat eta oraindik ere gelditzen omen dira Patagonian lurralde batean galeseraz mintzatzen den jendea, 3. belaunaldia jadanik, ez? Eta, bueno, azkenean kolonizazio kontua da, ez? Lezok, Sabinorengandik hartuta, planteatzen du inor bizi ez den herrialde batetan, ez? Eta Galtona izaten du, hanik uste dut arrazoi duela, Sabino azken finean antikolonialista zela, ez? Kubaren independentziaren aldekoa zen, eta doan, bueno, hortik. Lehen aipatu duzu, Josu, zuk dokumentala egiteko aukera argi ikusi zenuela, eta ere, akaso, ondoren, etorri daitezkela fikzioa, komikiak aipatu dituzu. Zu tartean zaudela? Bueno, ez dakit. Intentziorik baduzu? Akaso horrekin ez dakit zer esan nahi duzun eta? Ez dakit. Esan nahi dutana da gaiak ematen duela, eta bai, gelditu zaizkit hainbat historia kontatzeko, ez dakit neuk kontatzeko edo bestek, baina 35 ordutan kanpoan utzi behar izan ditudan eta historiak asko dira eta barruan gelditu direna bezain potenteak asko eta balegoke bai, bigarren parte bat egiteko aski material. Horren zai geldituko gara, Josu. Bueno, orain zinemaldian ikusgai izanen dugu, ondoren zei bilbide izanen du? Nahi genuke, alik eta gehien ikustea, ez? Posik nago, oraindik ez da estrenatu, baina nahikoa oihartzun izaten ari delako, eta interesatzen zaiolako gaia jenteari. Eta orduan, iparraldean estrenatuko da zinemetan, Kastibeltza ekoiztetxearekin eta banatzailearekin, eta hegoaldean Atera Filmsek eramango du banaketa, ez dugu segurazki bakizu telebistarekin dituzun kontratuengatik eta zinema areto komertzialetan estrenatzerik izango, baina herriz herri emanaldiak eta egiteko intentzioa daukagu, eta norbaitek nahi balu ikusi, Atera Films kontaktatu dezala. Ez da aukera txarra, ez da aukera txarra. Zuk aipatu duzu ekoiztetxea, Kastibeltza. Bai. Kastibeltzak ere koprodukzioan parte hartu du Gure Oroitzapenak filmean, eta hor baduzu ere zuk ama, bai? Zer aurreratu diezagukezu? Gudari baten amari eskainitakoa? Bai. Bai? Zer nahi duzu, nire zurea gehi orokorra? Bueno, orokorraz ez dakit zer nahi duzun esatea. Nirea ez esango dizut, Kimuaken sartu da gainera? Bai, bueno, Kimuaken hautatu dute, eta kontatzen duena nire laburmetraiak, bada horixe, lehenengo mundu gerran kokatutako historio bada, Baigorrin, baina izan liteke edozein gerla eta edozein ama eta edozein gudari, ez? Eta duela 2 urte novela irabazi zuen Bielorrusiar idazle baten liburua zen emakumeak ez du gerla aurpegirik. Eta bueno, nik hau 7. dokumentala da egiten dudana, eta guztietan edo askotan gai hori asko interesatu zait, ez? Emakumeak gerla egoeran, direla ama, emazte, alaba, iruditzen zaidalako ez direla askotan aipatuak, eta hori kontatzen du. Ama bat semea frontean daukana. Hori ere ikusiko dugu, hori ez dute aukerarik izan. Zinemaldia nola biziko duzu, Josu? Orain batetik bestera, elkarrizketak ematen? Horretxe, du naiz, eta, bueno, horretik... Zerbait ikusteko, gogoekin? Ez dakit zertarako, oraindik ez dute egia aterrizatu, eta... Ez duzu aterrizatu. Eta ez dakit zer dagoen egunotan ere, ni 3 egunez egongo naiz, baina ez dakit egunotan zer dagoen ere. Bueno, gaur esan dugun bezala, Euskal Zinemaren galan, zure dokumentala estrenatuko da, Jainkoak ez dit barkatzen, baina... Zorterik onena opa dizu, talde batetik, Jon. Baina zuei ere esan, Ramon Agirrek zinemira saria jasoko duela gala berean,
Eta hemen duzue Ramon Agirreren inguruko bideo txiki bat. Ramon Agirre Donostian jaio zen 1954 urtean. Antzezlea, umoregilea, idazlea, margolaria, arkitektura ikasketak egin zituen Valladoliden eta interpretazio ikasketak Antzertin arte dramatikoko eskolan. 1983 urteaz geroztik dozenaka antzezlan, telesail eta film egin ditu. Paletan ingo du. Euskarazko zinemagintzan funtsezko aktorea da Agirre. Lehengo eta oraingo pelikuletan aritu da, makina bat zinemagilerekin. Kareletik, Ander eta Jul, bilera zer dutan, Ofeko maitasuna, Aupa Etxebeste, Arrilla, Baztan, Handia, Errementari, egunotan Agur Etxebeste filmaren grabaketetan ari da lanean, Patrizio Etxebeste pertsonaia jokatuko duela 14 urte bezala. Aurtengo zinemaldian Agirre Koldo Almandozen Oreina filmean ikusi ahalko dugu. Ostiral honetatik aurrera Euskal Herriko zinema areto komertzialetan ikusi ahalko da pelikula hori. Gaur, hilak 25, Victoria Eugenia Antzokian jasoko du Agirrek zinemirasaria Ibaia eta Epe ekoizten elkarten eta zinemaldiaren aitortza gisa. Zinemirasailean askotariko eskaintzak ikusteko aukera dugu. Hoien artean asteburuan Txus Populloren Izaro filma estreinatu zen. Txusporekin elkarrizketa egiteko aukera izan dugu. Ikusi. Yo vengo del mundo del arte, no vengo del mundo del cine, entonces todos los proyectos que voy, de alguna manera, cómo se van generando, no son son una serie de conexiones en el tiempo, en el que, claro, esas conexiones van creciendo, no hay un guión, digamos, previo. El relato que se va generando en el documental no hace una definición, digamos, de un solo Ízaro real. Lo que realmente Ízaro son muchos Ízaros, y eso es lo que me ha parecido como interesante seguir. O sea, hay un Ízaro propio de nombre masculino, hay un Ízaro propio de nombre femenino, hay, digamos, la isla, pero hay una serie de nombres que se han ido generando con Ízaro, pues desde el último atunero que está en las Seychelles, también se llama Ízaro. O sea, digamos que Ízaro ha generado una serie de, digamos, de diásporas o de movimientos con el nombre, pero a la vez también Ízaro fluctúa en otro tipo de sentidos, que para mí es como interesante, pues porque habla de la historia, pero también habla de identidades, habla de tiempos, incluso de legados. Pudimos presentar la Ízaro. Para mí fue la primera vez que veía Ízaro en pantalla grande, y eso, bueno, fue una enorme... Sí, fue muy emocionante poder ver todo el proyecto. Que haya entrado dentro de Cinemaldia, pues ha sido, pues, maravilloso, por el hecho de que una película que está, o un proyecto que estaba pensado más para el mundo del arte, que haya podido entrar dentro de lo que es un festival, ¿no? Digamos que es una ave rara, eso sí, yo creo que es una película extraña dentro de un festival, y sobre todo por el tipo de complejidades que tiene dentro de la película, pero bueno, vamos a ver cuál es el resultado, ¿no? Hoi bezala, izarren azpian atala eta kritiken tartea iritsi zaigu. Ikus ezagun ze prestatu diguten Urtzi Urkizuk, Gaizka Izagirrek eta Mikel Jartzak.
Kaixo, hemen jarraitzen dugu 76. zif honetan, eta akreditatuen potxa honetan zer du jendeak, ze izango ote du? Ba denetarik, auskalo zer, baina adibidez, falta ez dena da aldizkari ofiziala, gaur Oreinarekin, eta gauza gehiago ere bai. Ikusiko duzue agian zer egon daiteken hemen. Ba zer dugu hemen? Ba bai, gula pintxo bat. Ze Donostin Partezarren eta hain garesti daude pintxoak, izar batzuk doen jango dituzte, baina besteontzako garesti xamar. Eta orduan, gaur Oreinaren egunean, Oreinaren spoiler bat botako dugu. Spoiler, lapurtutakoa ez dute sekula itzuliko. Spoiler. Ai ama, pintxo hau, egia esan, zerbaitegatik da gulana, Zeren Oreina filmean, Patxi Bizkert ibiltzen da angulak arrantzatzen aginan. Kontua da, hala ere, zer gertatzen da aginako angulekin, nor jaten ditu? Bai, Gipuzkoako agintariek azpiegitura handietako kontratuak bankariekin sinatzen dituztenean, luxuzko jatetxe horietan jaten dituzte angulak herriaren kontura. Eta hori ez zaitiritzen nahi ongi egina. Beraz, Gipuzkoako Foru Aldundira eta Aieteko bunkerrera bialiko dut gula oso goxo batzuk, pakete batzuk gularenak kontratu berriak sinatzen dituztenean izan dezaten zer jan. Baratxuri pixka bota, piperra eta horrela oso gustora sinatu dezakete kontratua eta herriaren kontura barre egin gabe. Badakizue gaur Oreina eta egin dizuet pikin bat spoiler! Honegin! Noiz izatu zenun, Jose Ramon? Paduran, ona bizitera etorri nintzenean. Saharatik etorri ginen, 6 urte edo nipunean. Zuek ardiazu. Te lo debo la noche. Kartzelak ez dizu zoik askatasunak entzen. Orduan zer? Nogia panuen. Hemenik aldea egin behar zuela esan zioten. Ez dirudi anaiak zaretenik. Koldo Almandozen Oreina pelikula ikusteko aukera izan dut. Eta, lehenik eta behin, ez dut esango Koldo Almandozen zale amorratu bat nahi zenik, baina bai, bere ibilbidea gertutik jarraitu dut. Eta batez ere, bere Ate pasa film laburra estrenatu zuenetik, eta batez ere Deus Ex Machina, bikaina, oso gertutik jarraitu duten zuzendari izan da. Orain dela urte batzuk, beti kontsidatu izan da pixkat, nere ustez bintzat, Koldo Almandoz euskal zinemagintzat rara abiz horietako bat, ez? Batez ere ez duelako inongo korronteri jarraitzen, eta hori argi ikusi ziteken adibidez, Sifo Fantasma pelikula bitxi zoragarrian ere ustez. Kasu honetan, Oreina estrenatu du, sinopsia azaltzea tokatzen da, baina nire ustez ez duzen zu gehiagirik sinopsia azaltzea. Hola oso azaletik esango dut, hiriko periferian bizi diren lau protagonista azaltzen direla, Ramon Agirre, Iraia Elias, Patxi Bizkert eta Laulat Amet Sale gorpuzten dituzte pertsonaiak, eta kontatzen diguna da, esan bezala, hiriko periferian bizi dira lau pertsona hauek, eta beraien erradiografia moduko bat, edo beraien bizitzaren erradiografia moduko bat azaltzen du pelikulak. Lehenik eta behin nabarmentzekoa, alderdi teknikoa, pixkat pertsonaia hauekin batera doan, goibeltasun edo tristura guzti hori, era bikainean gauzatu du Javi Agirre argazki zuzendari, gaur egunean maisua dena,
nik uste, bueno, hemendik urte gutxira, agian ez dakit Hollywood aldera salto egingo duen, baina, bueno, behintzat, talentua badu. Azken urtetako euskal pelikula garrantzitsu guztien edo gehienen argazki zuzendari izan dakoa, hemen ere bikain. Berarekin batera, Elena Setienen soinu banda. Pixkat biak eskutik, bai argazki zuzendaritza, bai soinu banda, nola bai lortzen dute pertsonaia, lau pertsonaia guzti hauen tristura edo gordintasun guzti hori era oso eraginkorrean iristarazten ikusleari. Hori alderdi teknikoa, baina horren naiz garatuko. Nire ustez, Koldo Almandozen Oreina pelikula bikaina izateren arrazoi nagusia, pelikula guztian zehar gertatzen diren gauzak garrantzitsu guztiak ez direla esaten. Hau da, niretzako zinemak, alor desberdinari garrantzitsuak, baina niretzako garrantzitsuena da, pixkat beste arteetan erabiltzen ez den lenguaia erabiltzea. Alegia, irudien bitartez, ikusleari gauza kontatzea, baina kontatu gabe. Hau da, hitzen bidez kontatu beharrean, irudien batuketak eginez, nolabaiteko konexioa sortu ikuslearengan, eta mezu bat helarazi. Nik uste hau Oreina, kasu honetan Oreina pelikulak hau era bikainean gauzatu duela, ze anaien arteko relazioa, edo Iraia Elias, pixkat beraien atzetik dagonean eta bar, guzti hori, zer gertatu deren beraien iraganean, zer pentsatzen duten, guzti hori ez da esaten, inongo momentuan. Baina, pelikula amaitzen denean, bai geratzen dela ikuslearengan nolabaiteko, ondargale batzuk editzen dira, hola garunean, eta hausnarketarako balio duen pelikula iruditzen zait. Beraz, esan dakoa, nik uste azken urtetako euskal film onenen barruan gordetzeko pelikula, eta Koldo Almandozen ibilbidea sendotzen lagunduko duen ekoizpen bikaina. Beno, nire lehen gomendioa Jafar Panahi zinegile iraniarraren Three Faces filma da. Perlak salian topatuko duzue, dakizuenez Panahi zinegile veteranoa da, nazioarteko jaialdietan hainbat sari jaso ditu, aurreko filmak Taxiteranek Berlingo Urrezko Hartza film honenaren saria jaso zuen, eta oraingoan Three Facesek Kaneko jaialdian Gidoi honenaren saria ere eskuratu du. Panahi nabarmentzekoa da 2010-etik pairatzen duen debekua Irango gobernuaren aldetik, iraniar erregimenaren aurkako propaganda egitea egotzita, ezin du ez herrialdetik atera, ez da filmik egin ere, baina ere tarte honetan 7 film egin ditu, eta orduan balentria da, berak egin dituelako filmak, bai filmatu, finantzatu eta azken batean ekoitzi eta plazaratu, nazioarteko jaialdietara iritsarazi film horiek, kasu honetan Three Facesek ere Irango emakumeen zailtasunei erreparatzen die, Irango gizartean emakumeek onarpena izateko duten zailtasunei, eta fokua jartzen du neska gazte baten bizitzan, aktore izan nahi du neska gazte horrek, eta ezin du herri oso txiki eta kontserbadore batean bizi delako, bertan emakumeek bazterreko rola dute, eta orduan bere burua urkatzen, bideo bat grabatzen du, zinegileen atentzioa edo bereganatzeko. Orduan, Panahi bera azaltzen da bere izen propioz filmean, zalantza egin dezakegu azkenan dokumental edo fikzioan artean jokatzen duen, eta iraniar zinegile honek beti nahi duenez munduari Irango errealitatearen inguruko istorioak helarazi, balio handia du film honek. Bigarren gomendioari dagokionez, Hirokazu Koredaren Shoplifters filma nabarmenduko nuke. Koreda ezaguna da Donostian, 20 urteetan 10 filma aurkeztu ditu, bitan jaso du publikoaren saria, eta oso kutxuna da hemen, zinemaldian, bere filmek beti familiaren inguruan, harremanen inguruan, familia harremanen, eta seme izatea zer den, aita izatea zer den, ea odolezko loturek egiten duten hori edo beste zerbaitek horren inguruan egiten du gogoeta, eta oinarrizko sentimenduetara joz, publiko oso zabala ere emozionatzea lortu du, eta zer esanik ez dago, Shoplifters film berrian ere gai horiek lantzen ditu, Kaneko jaialdian Urrezko Palmorri eskuratu zuen, sari nagusia, eta duela egun gutxi Donostia saria jaso du ere, beraz ikuste horrekin dena esan dagoela. Eta ikusi nahiko nukeen filmei begira, azken egunotan ikusi nahiko nituzke
hainbat film, beraz ez nuke nabarmenduko pelikula bat, baizik eta autore bat, Muriel Box nabarmenduko nuke, atzera begirakoa eskaini dio aurten zinemaldiak, dakizuenez, eta Muriel Box 50ko eta 60ko hamarkadan Britainia Handian zinemagintzan aritutako emakumea da, lehenik eta behin Gidoi gintzan 14 film egin zituen, eta ondoren zuzendari bezala ere beste 14 film, eta agian da figura bat ez dena hain ezaguna, baina nabarmendu beharrekoa garai hortan landu zituelako ikuspegi feministaren bitartez hainbat gai, nerabe eta helduen arteko harremanak, prostituzioa, emakume poliziak, begira hori lantzen aitzindari izan zela esan genezake, baina ez da inezaguna, ikerketa arloan ere hutsune handi bat dago, eta orduan nabarmentzeko da gaur egun egin duen ekarpena eta gomendioa bere filmetako edozein egunotan ikusteko. Eta iritsi gara saioaren bukaerara. Hasieran esan dizuegun bezala, gaur Oreina filma estrainatuko da, eta ostiraletik aurrera Hego Euskal Herriko hiriburuetan ikusgai izanen da. Oreina filmaren trailerrarekin utziko zaituztegu. Bihar arte eta zinemaldi on! Noiz izatu zenun, Jose Aragón? Paduran, ona bizitera etorri nintzenean. Saharatik etorri ginen, 6 urte edo nipunean. Eso me cargué su... Te lo daré por la noche. Kartzelak ez dizu soilik askatasunak kentzen. Orduan zer? Nahi apar nuen. Hemenik alde egin behar zuela esan zioten. Ez dirudi anaiak zaretenik. Kontu zibili horrekin. Salaketa bat jaso dugu. Gazte bat ikusi omen du inguruan arrantzan. Ezin da, existitzen ez den arramatu. Oye, esto no es una biblioteca, ¿eh? Si quieres leer ya sabes. ¡Ya te mato!